gaueko 10:00 goizeko 6:00 arte izango dira. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Eusko Legebiltzarrak atzera bota ditu PPek, Sumarrek eta Voxek Eusko Jaurlaritzaren 2025ko aurrekontuen proiektuari aurkeztutako osoko zuzenketak. EAJaren eta PSren 39 legebiltzarkidek kontra bozkatu dute eta EH Bilduren 27ak abstenitu egin dira. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen 9 ordezkariek bakarrik eman dute aldeko bozka. Hala gaurko osoko saioan osoko zuzenketak eztabaidatuta, hurrengo urratsa erdibideko zuzenketak aztertzea izango da. Datorren ostegunea izango da hori eta hilaren 20an egingo da behin betiko bozketa. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuen sareak eta Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak antolatuta etxebizitza eskubidearen aldeko manifestazio bat egingo dute larunbatean Bilbon. Mobilizazio zabala egiteko asmoa dute antolatzaileek eta gaur egin duten agerraldian azaldu dutenez, 220 eragilek bat egin dute manifestaziorako deiarekin. Etxebizitzaren merkantilizazioak langile klasearen osotasunare ere egiten dio. Gero eta gehiago eta gero eta gogorrago. Baina modu are bortitzagoan eragiten die langile klasearen geruza jakin batzuei. Sirian, Bashar al-Assad boteretik kentzea lortu ostean, matxinoek izendatu dituzte jada behin-behineko gobernuko hainbat kargutako pertsonak. Hala Mohamed al-Bashir islamiarrari trantsizio gobernu bat osatzaren ardura ezarri diote. Bestalde, Zedenaia kartzelako ateak ere ireki dituzte eta bertako presoak aske gelditu dira. Gabon guztioi, Eusko Legebiltzarrak atzera bota ditu PPek, Sumarrek eta Voxek Eusko Jaurlaritzaren 2025ko aurrekontuen proiektuari aurkeztutako osoko zuzenketak. EAJaren eta PSren 39 legebiltzarkideek kontra bozkatu dute eta EH Bilduren 27ak abstenitu egin dira. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen 9 ordezkariek bakarrik eman dute aldeko boza. Hala gaurko osoko saioan osoko zuzenketak eztabaidatuta, hurrengo urratsa erdibideko zuzenketak aztertzea izango da. Datorren ostegunan izango da hori eta hilaren 20an egingo da behin betiko bozketa. Bien bitartean, Jaurlaritzaren eta EH Bilduren artean aurrekontuen negoziazioa zabalik dago eta ikusteko dago zein izango den emaitza. Nolanahi ere, kontuak aurrera ateratzea bermatuta du Gasteizko gobernuak, jeltzaleek eta sozialistek gehiengoa baitute legebiltzarrean. Aurrekontuekin segiz, Araban 2025erako aurrekontuei begira akordioa sinatu zuten atzo Foru Gobernuak eta EH Bilduk. Ramiro González Arbako aldun nagusiaren ustez, Foru Gobernuak aurrekontuetarako EH Bildurekin egindako akordioak egonkortasuna emango dio Arabari, arrazoizko politikak eransten baititu EAJak eta PSek daukaten legealdiko akordioarekin bateragarriak eta koherenteak. Arabako Aldundiak eta EH Bilduk 2025ko aurrekontuak onartzeko akordioa egin dute. EAJaren eta Alderdi Sozialistaren gobernu taldeak ez du gehiengoa Arabako batzar nagusietan eta beharrezkoa du EH Bilduren babesa. Eba López de Arroyabe EH Bilduk Arabako batzar nagusietan duen bozeramaileak azaldu duenez, adostutako 33 milioi horiekin legegintzaldi honetako politika publikoak bideratu nahi dituzte, baina azpimarratu du ez direla EH Bilduren aurrekontuak. Akordio horri esker, Arabako Foru Aldundia eragile aktibo bihurtuko da landa eremuan etxebizitzak sozialak eta gazteentzako etxebizitzak sortzeko, egoitza plaza publiko berriak sortuko dira, kasu honetan Mendialdea, herritarrek eta tokiko komunitateek paper garrantzitsua izango dute energia berriztagarrien edapenean eztabaida prozesuak bultzatuz eta urtez urte eskumen gehiago dituzten, baina portu onera eramateko baliabide ekonomikorik ez duten gure toki erakundeen finantzaketa handituko da ere bai. Beraz, akordio ona da Arabarentzat, bertako toki erakundeentzat eta lurralde honetan bizi garen ontzat. Guztira 69 zuzenketa partzial adostu ditu EH Bilduk gobernu taldearekin.
33 milioi euroko balioa dute, baina 2025ko aurrekontuan 9,6 milioi euro joango dira. EAJko lurralde zuzendaritzak berritu ostean, beste urrats bat egin dute EAJko estrategia eta helburu politikoak zehaztuko dituzten txosten politikoak onartzeko prozesuan. Euskadi Buru Batzarrak jadanik bidali dizkie euri erakundei datozen asteetan eztabaidatu eta zuzenduko dituzten 5 txostenen zirriborroak. Horien artean dago erabakitzeko eskubidea jasotzen duen txosten politikoa, burujabetza osoari eta Euskadi nazioa dela aitortzeari buruzkoa. Datozen hilabetetan eztabaidatuko dute txosten horren eta beste 4 inguruan, eta gero onartu egingo dituzte EAJaren 9. batzar nagusian. Martxoaren 29 eta 30 egingo da Donostian. Guggenheim Urdaibai makroproiektuaren alde egin zuen atzo Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eta berau inauguratu nahiko lukeela aitortu zuen. Peio Txandianok beraldetik Gasteizen EH Bilduko bozeramaile denak ordea eskualdeko biztanlek makroproiektuarekiko duten errezeloaz ohartarazi zuen atzo ere elkarrizketa batean. En primer lugar, lo que hay que pedir es un debate abierto, sereno, transparente, ¿no? En segundo lugar, yo creo que hay que escuchar a la comarca, porque la comarca pues tiene bastantes recelos o incluso ya muestra una posición bastante frontal, ¿no? a este proyecto. Y tiene sus razones, porque entre otras cosas, seguramente lo que visualizan es una comarca llena de turistas, lo cual genera empleo, sí, ¿de qué tipo? Y eso además genera daños colaterales o efectos como, por ejemplo, la subida del precio de la vivienda, ¿no? Y los habitantes, vecinos y vecinas de esa comarca lo que dicen es que no quieren ese futuro para Urdaibai y para esa comarca, ¿no? Bueno, pues eso se merece un respeto. Bueno, pues que se haga ese proceso de escucha, que se haga un debate transparente y que se pongan todos los elementos encima de la mesa. Euskal Herriko etxebizitza sindikatuak manifestazio nazionala gauzatuko du Bilbon datorren abenduaren 14an. 220 eragilek jada deialdia babestu dutela jakinarazi dute gaur goizean eginiko agerraldian. Bertan izan da Xabi Alo. Euskal Herriko etxebizitza sindikatuek mobilizazioa deitu dute hurrengo larunbaterako Bilbon, 200 gora eragilek eman diote babesa eta beste behin ere etxebizitzarako eskubidea aldarrikatuko dute, etxebizitza eskubidea bermatu, negozioari ez lelopean. Larunbaterako manifestazioa deitu du Euskal Herriko etxebizitza sindikatuak, etxebizitza eskubidea bermatu, negozioari ez lelopean. Etxebizitza eskubidea bermatu, negozioari ez izan da erdigunean jarri dugun aldarria. Asmo argi bati jarraituz. Etxebizitza arazoaren errora jotzea. Etxebizitza negozioa den bitartean, inoiz ez delako eskubidea izango. Edo bestera batera esan da, etxebizitza merkantzia den artean, sekula ez delako guztiontzat izango. Gaurko agerraldian salatu dute Euskal Herrian etxebizitzaren arazoa, gero eta gordinago eta bortitzago azaleratzen ari dela, eta horren adierazle dela esaterako alokairuen eta hipoteken prezioen gorakada etengabea. Askorentzat eguneroko arazoa den hori, beste batzuentzat negoziorako aukera da. Putre funtzek, bankuek, industria turistikoak, erakunde publikoek edo inbertsore handiek etxebizitzaren merkatutik gero eta irabazi handiagoa ateratzen dute.
Beraz, argi dago zeintzuk dira txanponaren bi aldeak. Burgesiaren irabaziek gora egiteak langileon miseria areagotzea esan nahi du. Hau da, gutxi batzuen aberastasunaren eta jabetzen artean gehienon pobrezia eta desjabetzea eskutatzen da. Arazoaren munta ikusita, mobilizazio zabala deitu nahi izan genuen Euskal Herriko etxebizitza sindikatu ezberdinok. Eta horretarako atxikimendu kanpaina abiatu genuen duela aste batzuk. Horiek horrela 200 gora eragile baino gehiagok eman diote babesa abenduaren 14ko manifestazioari, eta horien artean daude etxe bizitza eskubidearen aldeko eta bazterketa sozialen kontrako eragileak, eragile sindikalak, auzo elkarteak, denek etxe bizitza eskubide unibertsal gisa defendatuko dute Bilboko kaleetan. Ildo beretik atzo Bilboko San Francisco auzoan familia bat etxegabetu zuen ertzaintzak tartean bi adingabeko. Azet etxebizitza sindikatuak egoera salatu nahi izan du. ¡Ánimo! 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 Eta etxebizitza eskubidearen inguruko albistekin amaitzeko Gasteizen udalak hiria 2025ko martxorako gune tentsionatu izendatzea aurreikusi du. Giza eskubideen nazioarteko eguna da gaurkoa, data honen harira Rene Cassin saria banatu zuen atzo Eusko Jaurlaritzak. Aurtengo aitzatespena Uruguarentzat izan da, Nazio Batuen erakundeak palestinar errefuxiatuak artatzeko duen agentziarentzat. Imanol Pradales lehendakariak eta Maria Jesus San Jose Justizia eta Giza Eskubidetako sailburuak Rene Cassin saria eman diote Palestinako errefuxiatuentzako Nazio Batuen agentziari. Munduan edozein motatako indarkeria jasaten duten biktimen ondoan egotearen alde egin du lehendakariak. Ekialde hurbila eredutzat jarri du. Pradalesek berretsi du Eusko Jaurlaritzaren gaitzespen irmoa herritar zibil babesgabeek jasaten dituzten erasoengatik. Eskerrik asko kide guztioi bihotzez. Euskadi beti izango duzue ondoan. Lehenak izan ginen estatuan zuekin elkarlanean hasten, orain dela 10 bat urte. Eutsi egingo diegu laguntza horri. Hala berretsi nuen joan den urrian Natalie Buckley komisionatuarekin izandako bileran, hala eskatzen du egun bizi dugun egoerak baita ere. Zuen lana ezinbestekoa da. Itxaropena zarete hondamendiaren erdian. Itxaropena behar dugu. Giza duintasuna defenditzen duzue ahulenei babesa eskainiz. Nazioarteko komunitateari
konponbide baketsu eta iraunkorra adostea eskatzen diogu. Lehendakariak balioetsi egin du Nazio Batuen erakundeak eta UNRWAk giza eskubideen alde egindako lana. Era berean, Maria San Josek Palestinako herriak pairatzen duen indarkeria salatu du eta euskal gazteei zuzendutako kanpaina berri bat iragarri du gaur bertan abenduaren 10ean giza eskubideen nazioarteko eguna dela eta. Izan ere, egunero gogorazten digu giza eskubideak mehatxupean daudela. Egunero ikusten dugu garai arriskutsuak bizitzen ari garela pertsonen duintasunerako. Baina ere eskubide guztiak izan ez dutenen duintasunerantzat palestinarren kasua erakusten digun bezala. Ekimen honen helburua belaunaldi berriei aniztasunaren, demokraziaren eta bizikidetzaren balioak babestearen garrantzia helaraztea da. Eskubideak egunero heredatzen, konkistatzen direla gogoraraziz. Bindarkeria matxista kasu berri ezagutarazi dira Euskal Herrian, alde batetik atzo Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazitakoaren arabera 23 urteko gizonezko bat atxilotu zuten Errenteria eta Lezo artean bikotekidea eraso izanagatik. Gipuzkoako Foru Aldundiak egoera gaitzesteko ohar instituzionala plazaratu du eta bi herrietako mugimendu feministek elkarretaratzea egin dute gaurkoan. Bestalde, Bilbon gizon bat atxilotu dute sexu erasoa egin izana egotzita. Aita Maria erreskateontzia Valentziara bidean da, gaur goizean Palermoko portutik irten da eta Mediterraneoan azaroaren 15ean abiatutako 14. misioari amaiera jarriz. Ohar baten bidez adierazi dutenez, giza eskubideen nazioarteko egunaren testuinguruan milaka pertsonak bizi dituzten giza eskubideen urraketa larriak salatzen dituzte. Izan ere, baldintzarik gabeko eta arrisku handiko ibilbideetatik ihes egitera behartuta baitaude. Azken hilabete honetan 86 pertsona erreskatatu ditu euskalontziak, Sizilian lehorreratu zituen lehendabizi erreskatatutako 53 pertsonak eta astebete beranduago beste 33 lagun salbatu zituen Mediterraneo erdialdean, baina Palermoko portua izendatu zuten Italiako agintariek naiz eta gertuago hainbat portu seguruagoan. Europako Batasunak Mercosurrekin egindako merkataritza akordioak berriro protesta egitera bultzatu ditu nekazariak. Neurri berriak ez dira oso atsegingarriak lehen sektorearentzat eta lehen sektoreari baldintza horreken mejoratzen ez badira, ukitutara guiez. Iruñean jarraituz, LAB sindikatuak elkarretaratzea burutu du gaur goizean, Nafarroako zahar egoitzetako langileen hitzarmenaren inguruko negoziazioen nondik norakoak ezagutarazteko. Bertan izan da Irune Rejano. Gaur Iruñan eginiko agerraldian LAB sindikatuak irmo eta gogor salatu du Amabir Sanitas eta GSR enpresen jokabidea, zahar egoitzan sektoreko enpresaburuek pasaden astean egin zuten barne kontsultan Nafarroa garaiko lehenbiziko hitzarmen sektorialaren aurka bozkatu zutelako. LAB sindikatuaren ustez, hiru enpresa horien jarrera miserablea da sektoreko emakume langileak miseriazko lan baldintzetara kondenatzen baititu. Sindikatuak aurrera jarraituko du hitzarmen duin baten aldeko borrokarekin eta mobilizazioekin eta abenduaren 13 eta 20 2 orduko lanuzteak egitera deitu ditu langileak. LAB sindikatuak gaur egindako agerraldian irmo eta gogor salatu du Amabir Sanitas eta GSR enpresen jokabidea. Zahar egoitzen sektoreko enpresaburuek pasaden astean egin zuten barne kontsultan Nafarroako lehenbiziko hitzarmen sektorialaren aurka bozkatu zutelako. Pasaden astean
patronalaren zati batek, patronalaren zati batean dauden enpresa batzuk bozketa bat egin zuten eta bozkatu zutena zen ezin diotela emanen bide Nafarroako egoitzen lehen hitzarmenari. Eta berez, aurkako botoa eman zuten. Guretzat, bozketa horren emaitza eta enpresa horiek hartutako jarrera miserablea da. Miserableak direlako langile hauen lan baldintzak. Eta hori horrela esan behar da eta hau irmoki salatu behar dugu. Urtarrilean 4 urte beteko dira LAB Nafarroako zahar-egoitzen hitzarmena aldarrikatzeko kalera atera zenetik. Sindikatuak urte luzeak eta malkartsuak izan direla adierazi du. LABek salatu duenez, multinazional horiek, ANEA patronalaren barruan kokatzen direnak, kapitala eta enpresaren interesak lehenesten dituzte emakumeen lan baldintzak baino. Jarreraren aurrean oso argi dugu ez garela geldiri geratuko, 4 urte hauetan kalean borrokan aritu garela eta borrokan jarraituko dugula. Horregatik, abenduak 13an eta 20an lanuzteak deitu ditugu sektoreko enpresa guztietan, lanuzte egun horietan multinazional honena aurrean mobilizatuko gara, enpresa hauen atarietan, eta baita LABetik bilera urgentea eskatuko diogu Nafarroako parlamentuari, pizka bat, egoera mahai gainean jartzeko, eta ere, gobernua ez, zer esan handia dauka egoera honetan, eta egoera honen desblokeoan, eta ere, gobernua interpelatuko dugu. Beraz, argi utzi dute, borroka ez dela amaitu eta hasieratik mantendu duten konpromiso berdinarekin jarraituko dutela. BM eta Super Amararen salmentaren aferan badirudi prozesua bertan bera utzi dutela oraingoz. Ubesko da 2 supermerkatu hauen orain arteko jabea eta Carrefourrek erostea zegoen aurre ikusita. LAB sindikatuak agerraldia egin zuen atzo, privatizatutako zaintza arloan bertako langileen izaera publikoa aitzateste aldarrikatzeko. Globo enpresaren aurkako epaiketa gauzatzen dabiltza egunotan Donostian, atzoko saioan 410.587 euroko exigitu zizkion gizarte segurantzaren diru zaintza orokorrak konpainiari. Izan ere, 78 rider edo banatzaile autonomo faltsutzat izendatu zituen beste behin ere, eta Globok 2018 eta 2020an langilei horiei
langile horiei zegozkien kotizazioak ordaindu beharko lituzkela berretsi zuen. Nazioartean Sirian botere aldaketa prozesua aurrera doa, hala matxinoek Mohamed al-Bashir izendatu dute trantsiziozko gobernu bat osatu dezan. Frantzian, lehen ministro berri baten bila dabil Emmanuel Macron presidentea. Macronek alderdi politikoetako buruak bildu ditu gaur arratsaldean, entzumituak eta batasun nazionala gabe. Pasa den asteazkenean Frantziako lehen ministroren aurkako zentsura mozioa onartu zuen Asamble Nazionalak, ordutik jardunean ari da Frantziako gobernua. Eta bien bitartean Macron presidenteak lehen ministro berri aukeratzeko bilera sortari ekin dio. Ezkerreko indarrekin ari da bilera sorta egiten, baina intsumisoek uko egin diote presidentearekin bilera egiteari. Michel Barnier ordezkatzeko kinielak ere hasi dira, eta izenen artean François Bayrou Pauko auzapeza eta Modem alderdiko presidentea dago. Justizia ministro eta Hezkuntza Nazionaleko ministro izandakoak ateak ireki dizkio gobernuaren buruzagitzara iristeko aukerari. Pello Dufo EH Baiko kideak Euskadi Irratien esan du, denekin hitz egiteko prest dagoen lehen ministroa behar dutela. Nik egia erran, ez dut izenik hola aipatzen, zenta niretzat ez da izen batena, da talde edo lan aman komun bat behar dena, prest dena eramaiteko pertsona bat. Hori behar dugu. Gero bakoitzak ikusten du norbait edo, baina ni ez naiz horietan sartzen. Helburua da zinez gauzak aldaraztea, eta hastean erraten nuen bezala gizartearentzat, garaipenak edo entzinamenduak behar dira albezain fite edo nor izan ezkerretik ere, gauza da norbait eraikitzaile denekin lan egiteko prest eta entzina. Baina pertsonarena bat alabertze niretzat ez du gauzan nitzik aldatzen egia. Azken egunotan Notre Dame katedral eraberrituaren inaugurazioarekin ezkutatu nahi izan du Macronek Frantziako krisi politikoa. Aste honetan, Latinoamerikari dagokionez Mercosurrek Europar Batasunarekin hitzartutako merkataritza librerako akordioaz eta Bolivia eta Mexikoko hainbat kontuz mintzatuko da gure kolaboratzaile Berosatrustegi. Europar Batasunak eta Mercosurrek merkataritza akordio bat sinatu dute mugarri izanen dena bi eskualdeen arteko harremanetan EFE agentziak jakitera eman duenez. Bi eskualdeen arteko harremanak 85ean hasi ziren eskualdeen arteko lankidentzako akordioarekin. Prozesua baina oso motela izan da desberdintasun politikoengatik. 2019an hasierako hitzarmen bat lortu zen, baina honek ere hautsak harrotu zituen Europar Batasuneko kideen artean, ez baitzegoen adostasunik batez ere ingurumen, nekazaritza eta jasangarritasunarekin erlazionaturiko oinarriei eta estandarrei dagokienez. Europatik zorrozki begiratzen zitzaion Mercosurreko herrialdeek beren baliabide naturalak babesteko politika eskasiari, batez ere Amazoniako baso soiltzeari dagokionez. Iritsi dira baina, akordio batera hitzarmen honek munduko merkaturik handienetakoa hartuko du.
Europar Batasunak gehien esportatuko dituenak garraio materialak, farmazia produktuak eta automobil piezak izanen dira. Mercosurrek bestalde abereak eta pentsuak esportatuko ditu, bai eta petrolio produktuak eta produktu mineralak. Hala ere, gehiago luzatu daiteke akordioa oraindik Europar Batasuneko eta Mercosur osatzen duten herrialde guztiek onartu behar baitute. 2024an Boliviako gobernuak ia bikoiztu egin du konfiskatutako kokaina kopurua iazko datuekin alderatuta. Halaxe jaso du Maria Silvia Trigo kazetariak Infobae komunikabidean. Segurtasun ministroaren hitzetan inoiz ikusi gabeko zenbakiak dituzte eskuartean. Aurten, 88 laborategi eta 63 tona kokaina klorhidrato suntsitu dira. Goranzko joera duten datuak dira, iaz, 2023an ia 33 tona kokaina konfiskatu baitziren. Infobaen Gabriela Reyesen hitzak jaso dituzte, bera kriminologoa eta herritarren segurtasunerako eta drogen aurkako Boliviako behatokiko zuzendari ohia da. Eta honek argi dio, nazioartean badakalkulu bat esaten duena estatuek merkatuan dagoen kokainaren 10% baino ez dutela konfiskatzea lortzen. Eta beraz, geroz eta kokaina gehiago konfiskatu, horrek esan nahi du orduan eta kokaina gehiago dagoela merkatuan. Inpunitatean eta merkatuan dagoen kokaina kopuruan jarri beharko litzatekela fokua dio. Nazioarteko trafikoan dabiltzan erakundek estatuaren babesa dutela adierazi du Gabriela Reyesek, izan omisioagatik, gelditasunagatik edo besterik gabe babesagatik. Argi baitio Reyesek, narkotrafikoak ez du soilik botere ekonomikoa behar. Botere politikoaren laguntza ere behar du aktibo jarraitzeko. Mexikon badago desagertuen eta gerra zikineko desplazatuen emazte eta seme alabak deituriko kolektiboa herrialdeko guda zikinean sortu zena. 50ko hamarkadan hasi zen guda eta 80ko hamarkadaren bukaerara arte iraun zuen. Mexikoko estatuaren aurkako oposizio politiko eta armatuaren mugimenduak desegiteko errepresioa baliatzen zuen armadak. Kolektiboko kideek adierazi dutenez, Mexikoko armadak 77. eta 84. urteen artean gutxienez 600 pertsona desagerrarazi zituen. 70ko hamarkadan desagerrarazi zituzten 5 nekazariren gorpuak euren familiei bueltatu zaizkie, Guerreroko Kuadratin komunikabideak jaso duenez. 50 urte igaro zuten nekazari hauen gorpuek Guerreroko hobi klandestino batean 2023an atera zituzten arte. Orain, esan bezala, identifikazio prozesua amaituta familiei bueltatu zaizkie. Familiek, gorpuzkiak jaso ondoren, EFE agentziak argitaratu duenez, desagertuen hilkutxekin protesta egin zuten Guerreroko estatuko Txilpazingo hiriburuan, justizia eskatzeko Mexikoko armada jotzen baitute erantzulezat. Euskal Herrira bueltan, kulturarloan, gaur goizean Gipuzkoako bertso txapelketaren finala aurkeztu dute Donostian, adi esandakoari. Edozein ofizio, edozein elkarrizketa iruditzen zaitez, aukera bat izango dela zerbait interesgarria edo berezia sortzeko edo horretan saiatzeko, lan horretan aritzeko eta lan hori konpartitzeko ilusioa daukat, entzuteko eta erantzuteko eta horre egoteko pixka bat, gai horretan, garai honetan esan nahiko nukenaren, esan genezakenaren, mikro bat edukitzaren sorte horren jaba izanik aukera horretan horre egotea eta horre egitea. Kirol arlora salto, ze berri dugu Jon Hernandez? Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez gaur futbolarekin hasiko dugu. Bidezko berdinketa Eibarren eta Realaren arteko derbian 1-1. Lehen gol aukera Realak izan zuen 3. minutuan Mirari Uriak egindako jaurtiketa batean, baina baloiak langa jo zuen. 2 minutu geroago Nerea Izagirrek ere gora bota zuen areaz kanpotik egindako jaurtiketa. 16. minutuan, epaiak penalti adierazi zuen etxeko taldearen alde. Penalti argia, Manuela Vargasek Ane Campos lurrera bota baizuen area barruan. Andrea Alvarezek jaurti zuen bere taldea aurretik jarriz markagailuan. Eskuineko hankarekin egin zuen jaurtiketa ate erdira. Donostiako taldeak aurrera pausoa eman zuen orduan, eta horren aleginak saria eman zion. Amaiur Sarriegik atsedenaldiaren atarian gola egin baizuen,
jokalari txuri-urdinak buruz egindako errematea etxekoen atean sartu zen, Eibar taldeko atezainaren irteera kaskarra aprobetxatuz. Atsedenaldiaren ostean, Eibar bigarren gola sartzear izan zen, Andrea Alvarezen bitartez, baina armaginaren erremateak langan jo zuen. Realak aukerak izan zituen, 45. minutuan eta 56an, Labogezen eta Aizagirren bitartez, baina Eunate Astralaga atezaina oso seguru aritu zen atepean. Etengabeko uriak zelaiko baldintzak askartu zituen, eta jokalariek oso zail izan zuten baloiarekin aurrera egitea. 79. minutuan Sani Franzik areaz kanpotik jaurti zuen, baina errematea gehiegi gurutzatu eta baloia kanpora joan zen gutxigatik. Sánchez beraren taldean nagusi izan zen hurrengo minutuetan, baina Eibarrek ondo eutsi zien txuri-urdine. Azkenean, puntu bana Eibar eta Realarentzat, derbi bizi eta borrokatua jokatu ondoren. Atletikek berriz bat eta huts garaitu zuen Levante Badalona, aurkari zuzena Daniela Agoteren golari esker. Aurrelari zurigorriak estrainako gola sartu zuen lehen taldearekin, Lezaman, larun batean jokatutako partiduan. Horren berri, zurigorriak bosgarrenak dira zelkapenean Realarekin berdinduta 20 puntura. Saskibaloian, Baskoniak garaipen garrantzitsua lortu zuen Endesa Ligan Euskal Derbian, Bilbo Basket Miribilan 67-69 menderatuta. Gasteizko taldeak baino gehiago sufritu zuen Jaume Pornsarnauren mutilak suspertu egin zirelako. Hala baina, Bilboko taldearen susperraldia berandu iritsi zen, eta azkenean Baskoniak eraman zuen Euskal Derbia, Tximo Monekek erakustaldia eman da. Horren bestez, Pablo Lasoren taldeak amaiera eman zion ligan txeraman bolada txarrari. Bilbao Basketek berriz, segidako laugarren porrota jaso zuen, eta jaitxerako postuetara erortzeko zorian dago. Lehen zatia oso parekatu izan zen, Gasteizko taldea hobeto ibili zen defentsako lanetan naiz erasoko jokoan, eta Bilbao Basketek baino 3 gehiago sartu zituen, 4 hain zuzen ere. Edonola ere, norgehiagokait dentsitate handikoa izan zen hasieratik, eta bi taldeek dena bigarren zatian erabakitzeko utzi zuten, 32 eta 40 atsedenaldian. Ostean, Pablo Lasoren gizonak martxa bat gehiago jarri zuten, eta 3. laurdena oso bizia izan zen. Bilbao Basketek baloi asko galdu zituen. Hala ere, Beltzesko gizonak baloia berreskuratu zuten bakoitzean azkar atera ziren kontraerasoan. Horrela, markagailuan aldea gehiegi izaztea lortu zuten, eta bizirik iritsi ziren azken laurdenera. Derbiaren azken txanpan, Jaume Pornsarnauren taldea suspertu egin zen, eta emozio handiko amaiera izan zuten. Baina, Gasteizko taldea gehiegi sufritzen hasi zenean, Monekek bere mailari eutsi zion eta puntu erabakigarriak sartu zituen. Bukaeran, uste baino gehiago sufrituta izan bada ere, Baskonia gailendu zen, 77 eta 79, eta horrela, bolada txarrari amaiera eman zion, Bilbao Basketen kaltetan. Azkenik, txirrendularitzan Tadei Pogačarrek eta Lotte Kopekik urrezko bizikleta saria jaso zuten. Txirrendularitza munduko sari prestigiotsua, futbol munduko urrezko baloiaren parekoa izan da. Esloveniarrak bigarrenez irabazi zuen saria, 2021an ere bera izendatu baitzuten denboraldiko txirrendulari onena. Iaz berriz Jonas Vingegaard danimarkarrak irabazi zuen. Emakumezkoetan Lotte Kopekin belgikarrak irabazi zuen saria, Kopekin munduko txapelketa eta Paris-Roubaix irabazi zituen aurten, beste lasterketa batzuen artean. Heldu gara maierara euskarazko albiste gehiagorako sartu 11 puntu eusatarian edo kuskuxatu gure sare sozialak Iruki Larroxa taldeari eta indarkeria sexistaren aurkako plataformari eginiko elkarrizketekin agurtuko gara, ongi izan eta bihar arte. Arartekoak landutako jarrera matxistak Euskadiko nerabeen eta gazteen artean txostenan ondorioztatu da aurreko belaunaldiekin alderatuta aurrera pausoak eman direla, baina kezkagarriak diren zenbait puntu ere jaso dituzte. Azterlanak erakusten du gazte gehienek aitortzen dutela emakumeen aurkako indarkeria matxista lehen mailako gizarte arazoa dela, baina sexuaren araberako aldeak oso esanguratsuak dira eta emakume gazteak gizonek baino askoz argiago dituzte.
Bestalde datuek erakusten dute oro har gazteak feminismotik gertuago daudela biztanleria osoa baino, hala ere emakume gazteak askoz ere irmoagoak dira beren burua feministatza definitzerakoan gizonak, baino 2020an Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan bizi diren emakume gazten erdiak baino zertxo gehiagok oso feministatza dute beren burua eta hori sentitzen duten gizon gazteak 22,1 dira. Nik uste dut arartekoak egin duen txosten honek argi erakusten duela, gu ja gaztekin lan egiten dugunean somatzen gabiltzan tendentzialak eta batez. Egia dena da, gu klasean sartzen garenean beti somatzen dugula, nesken aldetikan feminismoaren eta berdintasunaren aldeko jarrerak asko indartsuagoak eta positiboak diela, gizonen aldetikan baino. Egia da, gizon asko ere bai kokatzen dela berdintasunaren eta baita ere feminismoaren alde, baina gizonen artean ere bai egia da erresistentzia gehiago topatzen ditugula. Hau esan da, ez dugu uste orokorrean gizon gazteen artean dagonikan gizon gazte gehiengo bat antifeministatzat duna bere burua. Bai egia da, gu klaseetan somatzen duguna da, daudela, igual 20ko klase batean, erdi eta erdi izan da, mutiletan eskak, 2-3 gizon ekartzen dituzenak iritzi erreakzionarioak eta iritzi erreakzionarioek nolaita oinarritzeko erabiltzen dituztela internetetik jasotako hainbat eta hainbat datu, ez? Karo, datu horiek nondik datoz? Ez datoz normalean paperretatik, datoz normalean interneten aritzen dien manosferako gizonen aldetikan, ez? Hau da, gizon sortzaile, gizon sortzaile digitalen aldetikan zeintzuak dituzten jarrera reakzionarioak eta horretan lan egiten duten. Arartekoaren txostenak dio feminismoaren kontzeptua ez dela berdintasunarena bezain gertukoa eta ez dagoela hain onartuta batez ere gizon gazteen artean. Guk geletan sartzen ganean eta feminismoaren lanketak egiten ditugunean, guk pedagogia feministak lantzen ditugu. Bai jasotzen duguna da, feminismo eta berdintasuna baliokide moduan ulertzaren jarrera hau, ez? Gero egia da, hori izan eta gero agertzen dela matizazio batzuk, ez? Eta batzuk hasten dira esaten gaur egungo feminismoa, baina agian enau representatzen zeren, agian erradikalegia eta bar da, ez? Claro, ulertu behar deguna da, haien gana heltzen ari den feminismoaren kontzeptu bat dela kontzeptu zehatz bat. Eta kontzeptua zeinak gizonak jartzen ditu nola daite jopuntuan edo ez, feminismoa zeinak badirudi defendatzen duela gizonak egon barutela emakumeen azpitik eta ez da hori. Baina gazte batzuengan bai badela nola daite barrura heltzen zain mezu bat, ez? Gero orokorrean ere bai egia da feminismoaren kontzeptuaren lanketa egiten denean, emakume gazte askok eta gizon gazte askok ere bai, oso argi daukatela feminismoa ez dela gizonen kontrako kontzeptu bat, ez da mugimendu bat ere, inondik inora, baizita dela jendarte parekida bilatzen duen mugimendu sozial, politiko eta teoriko bat, ez? Orduan, kezkagarria da batzuk esatea feminismoak nahi dula gizonak emakumeen azpitik jartzea eta gainera erabiltzen dituzte izugarrizko datu pila bat, berdintasun legeak ditu hainbat apartado horretarako, ez? Badela diskriminazio positibo moduan irakurtzen den legeak eta bar. Claro, hezkuntza mailan gaude, eta ni hortik anabilitze egiten, hezkuntzan batean feminismo bezalako kontzeptu klabeak lantzea oso forma abstraktuan eta ez bate praktikoan, gerta daitekena da sortzea horrelako eztabaidak, zentzuak batean eskatzen duten posizionamendu bat, dezu batzea feminista parametro hauetan, eta agian berpentsatu beharko nuke nola edo ze metodologia erabili guztia holandu izateko gazteekin, zeren gure harritzen digun zerbait da, feminismoa bezalako kontzeptu barne hartzaile eta askatzaile bat ulertzen hastea zerbait zapaltzaile moduan. Eta hori da kezkagarria dena, zerratikan heltzen aritzaile mezu hau. Zerratikan ez dute bizi bestera batera feminismoaren gaia, ez? Eta evidentemente hor sartuko ginake sare sozial digitalen dinamiketan, sartuko ginake feminismoaren gaiak berak daukan, bere inguruan daukan ezjakintasun maila handia ere bai, eta ez bakarrikan gazten artean edo jendartean, baita irakaskuntza arloan, ze badirudi gaztea jartzen gabiltzela jo puntuan gizon gazteen jarrerak bihurtzen ari direlako edo kokatzen ari direlako kokapen erreakzionario batean, baina ez dugu hitz egiten adiez irakaskuntzan dagoen jarrerez edo dagoen ezjakintasunaz gaiaren inguruan, ez? Eta esatea argiki gazteak diela gure jendartean isla, esan nahi, gazteak ez etorkizuna dira oraina, gure jendartean bezala. Eta orduan beratu beharko uniko baita ere zabalean edo forma zabalago baten zer dabilen gertatzen. Feminismoarekin, zerratik dabilen ultraeskuina antolatzen guztiz diskurso feministen kontra, mugimendu feministaren kontra, LGTB jendearen kontra, pertsona razializatuen kontra, migratuen kontra, eta agian behira apur bat zabaldu ulertzen hasteko zer dabilen gertatzen gure geletan. Zeren ez da bakarrikan erreakzionalismoa feminismoarekiko, baita ere bada LGTB gaiekiko, da jende arrazializatu eta migratuekiko, jende ez detasuna duen jendearekiko, diot, askoze erreakzionalismo zabalago bat da, ez? Orduan, hori berpentsatu beharko nuke.
Feminismoarekiko nolabaiteko urruntasuna ikusten da azken urteotan, gizon gazten zati handi bat mugimenduak seinalatuta sentitzen delako. Aldarrikapen batzuk urrunegi eramaten ari direla uste dute eta diskurtso feministak errua egozten diela gizon guztiei, eta haien erregoaetasun presuntziaren aurka egiten duela. Larria da gizon gazteak gero ez eta urrunago sentitzea feminismotikan, eta argi dagoena da baita ere, azken urteetan gero eta gehiago diela, jarrera batzuk zentzuek esaduten seinalatua sentitzen diela, eta ez, badiru dela gizona diela guztiaren, indarkeria guztiaren errudun. Eta interesantea da, adibidez, ondoez hori adieraztea edo seinalatu izatearen sentimendua dutela esatea, baina importantea baita ere, justo horrelako jarrerak ateratzen direnean lanketak egitea. Esan nahi dut, importantea da ondoez hori ekarri eta emozionalki ze ondorio ditun guregan aztertzen hastea, pentsatzea, eta baita ere kontun izatea, ulertuta ere, diskurso hauek esatetutenak patriarkatuaren ondorioz gizona diela violentziaren eragile nagusiak, zentralak, hitz egiten dela zentzu teoriko batean eta astartu batean horrek ez du esan nahi gizon guztiak garenikan bortxatzaileak, gizon guztiak garenikan violentoak. Baina egia dena da, beharrezkoa dela ulertzea jendarteko dinamika orokorrak gero gure bizitzetara ekartzeko. Adibidez, gizon gazten artean dagoen anaidiak eragiten du emakumeak eta persona disidenteak sentitzea violentatuak askotan. Hori ulertu behar dugu marko asko zabalago baten bueltan ematen dela. Ematen dela, egitura patriarkalen bueltako dinamiken baitan eta gizontasuna eraikita dagoen forma horregatikan, ez? Orduan, hori baitera azaldu bartzaie, ulertu behar dugu, baina horrek ez itxutzea eta ez pentsatzea egiturazko dinamika guzti hauek seinalatzen dituzenean egile batzuk, dabiltzanikan gutaz personalkitz egiten. Baita ere jakin behar dugu eta erakutsi behar dugu gaztei desberdintzen, ez? Esaten denean bezala, txuriak arrazistak garela guztiz eztan, evidentemente. Egituraz arrazistak gara, horrek ez esan nahi, ez dut dituzunikan iruzkin matxistak, edo ez dut dituzunikan jarrera arrazistak, edo jarrera arrazistak persona arrazia izatu dekiko. Baina bai, betetzen zula espazio bat, eta hori ulertu beharreko zerbait da. Ondoez hori nondik datorren eta autokritika pixat eginez, baina, lehen esaten bezala, lanketak egin izan dienean, agian gehiegi jogo dugu teorikora eta ezain beste praktikora eta bizipenetara. Eta usten dut, gizontasuna lantzen denean gizon gazteekin oso interesantea dela bizipenetara jotzea eta asteak kokatzen gu gizon gazte izateagatikan bizi dituzten dinamiketan zeintzuk violentoak haien artean, euren artean, ez? Azterlan honekin atzemandako alderdi negatibo horiek gainditzeko sentsibilizazio ekimenak diseinatzeko hainbat arlo planteatu ditu Arartekoak. Metodologietan berritzea, programak diseinatzen gazteak tartean sartzea, sarean eta disiplina anitzeko moduan lan egitea eta berdintasunaren eta giza eskubideak errespetatzearen balioa sustatzea. Bat datoz Arartekoak egiten dituen proposamenarekin, zeren argi ikusi da azken urteetako, azken 15-20 urteetako dinamikak hezkuntzan sartu eta teiarrak egitearen dinamikak askotan oso interesanteak eta beharrezkoak izan dira emakumeen kasuan, alduntze prozesuk izan direlako oso emankorrak, baina aldi berean gizon gazteekin bai izan dela hutsune bat eragindun zerbait, ez da jakin izan oso ondo konektatzen. Eta jakinik ere bai, informazio asko daukatela gazte gaur egun berdintasunan inguruan eta feminismoan inguruan eta bai gabiltza lanketak egiten dira azken 2 urteetan Irukilaroxa eta beste kooperatiba eta elkartekin batera ere apur bat gertatzen ari den errazionalismo guztionen aurrean zer egin edo pentsatzen gabiltza. Eta bai hartu beha metodologikoki agian aldaketa batzuk sartu behar ditugula, eta horrek ez esan nahi hezkuntzan ez sartzea eta dena irakasle egitea, baizik eta bai beharrezkoa zeharkakotasuna ez gai guzti hau lantzea, ez soikan tailer batzuen bueltan, eta ere baita ere sartzea prozesu txuri izango duten bestelako dinamika batzuk, ez? Kurtso osoan zehar gaia bizirik mantentzea eta bizirik egotea ahalbidetuko duen prozesuk egitea. Zergatik zeren lehen aipatu ditudan gazteen ondoezak, eta ez gizon gaztena, sino gizon zein neska gazten ondoezak gatazkak kudeatzearen bitartez, ere bai egin daitezke pedagogia feministak eta konektatzen dugunean, haiek daukaten bizipen bat, edo haiek duten gatazka bat, egiturarekin, baina gatazkari leku eginez, eta haiek duten bizipen erreal eta gertuko horretatik konektatuz, baditugu esperientzia zentzuk esatuten asko zentzu sakonagoan ulertzen dituztela kontzeptuak eta baita ere ulertzen dituztela kontzeptu horiek haien bizipenetan dituzten eraginak. Guk Irukilaroxan egiten dugun lana da hezkuntzan
eta isialdian gazteekin egiten dugunak eta da, pedagogia feminista lantzen dugu bereekin, zeren, uste dugu, pedagogia feministak dakarren aldaketa esanguratxo bat ezkidetzarekin da, ulertzen dula zapalkuntza sistemak ez daudela, ez dela soilik patriarkatua zapalkuntza sistema nagusia, eta elkarlanean dagoela zapalkuntza sistema hori kapitalismo zein kolonialismoarekin, ez? Eta horrek sortzitula hainbat zehar lerro, eta ikuspegi intersekzionaletikan ulertu bertugula sujetuak maraina, amaraun baten barruan, eta ezen beste genero bat edo besteko bakarrikan. Zeren adibidez, gertatzen ari den zerbait da, gizon gazte arrazaizatu batzuk, ari dira hartzen, gizontasunaren bueltako dinamikak biziraupen estrategia gisa. Eta hori ematen digo adibidez, pedagogia feministetatikan begiratzeak errealitatea, diot. Ikuspegi intersekzional bat txertatzen ez baldin badu gure pedagogietan, gauza ikusiko ditugu era kamuts batean, edo era itxi eta oso txiki batean, ez? Baina beharrezkoa da hezkuntza arloan konplexidade bat sartzea, ez? Eta sakontasun bat ematea lan hezitzaileari, ez? Eta orduan intersekzionalitatea sartzen denan, hasten gau hartzen sujetu bakoitzak edo bestelako kolektibitate dituzten biziraupen estrategia baitare daudela gurutzatua bestelako zapalkuntza sistemengatik, eta hori ulertu gabe zailki egin daitezke esku hartzak horiek denak lantzeko. Datorren azaroaren 25ean emakumeen indarkeria sexistaren aurkako nazioarteko eguna da. Olatu feminista bizigarren honetan, munduko talde feminista ezberdinek, eragilek, erakundek eta plataformek bat egin dute egun honekin eta kalera aterako dira emakumeen eskubideak aldarrikatzeko eta indarkeria salatzeko. Testuinguru horretan, Iratxe Albarezekin hitz egiteko aukera izan dugu. Iruñeko indarkeria sexistaren kontrako plataformako kidea dena. Genero indarkeriaren biktimekiko sentsibilizazioan, prebentzioan eta laguntzan lan egiten duen erakundea. Bere lanaren bidez, Iratxek ikuspegi sakona eskaini digu egungo erronkei buruz, beharrezko ekintzei buruz eta gizarte gisa indarkeria matxista desagerrarazteko eta emakume guztientzako indarkeriarik gabeko bizitza bermatzeko hartu behar dugun konpromisoari buruz. Azken urte honetan, saretan eta komunikabidetan ondo ikusi dugun bezala, eraso sexisten albisteek gora egin dute, eta honekin batera salaketek ere bai. Iruñeko indarkeria sexistaren aurkako plataforma, 80. hamarkadaren amaieran sortu zen, biktimak gidatzeko eta laguntzeko helburuarekin. Plataformak egiten duena da, batetik, lehenengo gauza halako kasuak gutxitan etzen direla, etzen dienean galdetzea emakumei ze behar duten, eta zer nahi duten egin, eta hortik abiatuta bideratu zerbitzu publikoetara, eta gero egia da, zorionez ere, gero eta eragile gehiago, gure Euskal Herrian gero eta eragile gehiago protokolo espezifikoak dituztela indarkeria sexistari aurri egiteko, eta batzutan horrela eskatzen baldin badute eta posibilitatea baldin badago, bai erasotzaileak, bai erasotua izan den emakumea, eragile horietako edo komunitate hauetako partea baldin bada, protokolo horiek aktibatzea eskatzen baldin badu, gu lan hori edo bitartekaritza lan horiek egiten saiatzen gara, baina hori da beti emakumearen aukera. Espainiako gobernuaren Nafarroako ordezkaritzak eman dituen azken datuak analizatu ditu Iratxek. Indarkeria matxistagatik jarritako salaketak 23% igo dira. Datuen gorakadak batetik esaten digu, bai erasoak gaudela eta hori kontutan hartzeko zerbait da, baina baita ere gauzak ongi egiten ari dela emakumeak animatzen dira. Salaketak jartzea, ze gainera datu horiek datu ofizialak dira, ez? Eta ezin dugu ahaztu emakumeen kontrako indarkeria badela zifra beltze gehien daukan delitua, hau da, gertatzen diren guzti horietatik gutxien salatzen dena. Orduan, datu horiek naiz eta ahultuak izan, azpitik dagoena askoz handiagoa da. Orduan, gero eta salaketa gehiago zentzu horretan, esan nahi dut, emakumeok ere ulertzen dutela edo ikusten dutela ongi hartutak izango direla prozesu horietan. Honen aurrean, instituzioek eta politikoek duten eginkizuna azpimarratu du. Emakumeen kontrako indarkeria unibertsala eta estrukturala da, eta estrukturala den heinean instituzioek zeregina dute, eta ez dute zeregina bakarrik
emakumei zuzendutako edo berdintasun zailetan egindako lanetan bakarrik. Lan hau guztiz transversala izan behar da, eta hor politikariek ardura dute eta egin behar dute. Gure kontrako indarkeria ez da bakarrik indarkeria sexuala, edo ez da bakarrik bikotean gertatzen den indarkeria, ez da bakarrik indarkeri fisikoa. Indarkeri mota asko daude eta guzti horiek landu egin behar dira modu transversal batean. Udalak iragarri berri duenez, festa giroan indarkeria sexistari aurre egiteko protokoloa eguneratu du. Naiz eta fokua gizonengan jarri behar dela adierazi duen kideak, protokolo on baten garrantzia azpimarratu du. Protokoloak guztiz beharrezkoak dira. Arazoa da zenolako protokoloak egiten ditugun eta zertarako, ez? Eta egon da protokoloen olatu bat edo moda bat, batez ere nik uste San Ferminetan bizi izan genuenatik aurrera, eta horrekin ere kontu zibi beharra. Protokoloak funtzionatzen dute, baldin eta lanketa on bat egiten den. Hezkuntzak duen garrantziaz mintzatu da. Gaineratuz, dirutza gehiago inbertitu beharko liratekela arlo horretan. Hezkuntza oso garrantzitsua da, baina hau ezin da egon emakume hezkuntzan lan egiten duten emakume feministen ardurapean bakarrik egon. Hau zerbait estruktural izan behar da eta ezin da ni irakaslea naizenez eta oso feminista naizenez saiatuko naiz hau aurrera ematen. Ez da haien bete beharra, instituzionalizatu behar da hori eta programa serio bat egin eta errekurtzoak jarri, ez? Batzutan ez bakarrik hezkuntzan legeetan ere oso lege ponposo eta onak egiten dituzte, baina baliabide ekonomikorik gabe ezin ditugu aurrera eraman. Erasotzaileak monstruak direla, pertsona ez ezagunak direla eta erasoak gauez izaten direla entzutera ohituta gauden arren, erasoak jasaten dituzten emakume gehienak gertuko pertsonetatik direla argi utzi du Alvarezek. Gehien gertatzen dena eta guregana zuzentzen diren emakumeak normalean erasoa konfiantzazko esparru batean izan da, ezagutzen duten gizon batengan eta horiek dira normalean ematen diren erasoak eta horiek ere dira zaienak bai kudeatzeko, bai ulertzeko, batzutan ere emakumearentzat ere oso zaila da onartzea hori eraso bat izan dela. Ze gau batzutan eraso egin dizuna zure bikotea da, edo zure aita. Beraz, Iratzek ondo argitu duenez, naiz eta zaila den, askotan ez dakigulako zein puntutaraino eraso bat izan den edo ez, emakumeak haien historia kontatzera animatu ditu. Ni kostatzen zaite emakumeak animatzea salaketa formalak jartzera, baina bai animatzen ditudala kontatzera. Oso garrantzitsua da gure barnean ez geratzea hori kontatzea eta hastea prozesu horretan. Eta salaketarena gutxiengo gauza bat da. Salaketak inportanteak dira datuak izateko, baina ez errekuperazio hori emateko. Beraz, egoera horrela dela, aurtengo azaroren 25ean manifestazioa deitu dute Iruñean arratsaldeko 8etan, aurten gizonengan fokua jarriz. Aurten fokua gizonengan jarri nahi izan dugu, ez? Eta Frantziako auzia gertatuta gero, batetik esatea eta ozen esatea guk ez dugula lotxarik izan behar. Hemendik aurrera lotxa pesatu behar dutenak erasotzen duten horiek izan behar direla. Nik uste dut hor, eta gero ere, gizonek askotan halako gauzak ateatzen dienean edo guk hitz egiten dugunean beti haien eskusa edo beti izaten den, baina gizon guztiak ez. Gizon guztiak bai. Esan nahi dut, gizon guztiak ez dira erasotzaileak, baina erasotzaile guztiak gizonak dira.
egunean uste 3 ordu baino gehiago pantaiai dedikatzen dizkiogula, ez? Eta asko da, 3 baino igual izan daiteke 6 eta gehiago ere ongo dira, ez? Eta gero lanean pasatzen ditugun orduak pantaiari begira. Dementzia digitala hitz egiten ari gara baita ere, ze bai, dementzia digitala esate zaio, hainbeste artikulu, berri, post irakurtzen ditugu egunean zehar, ez daukagula gaitasuna batekin berarekin ere geratzeko. Ez dakigu bale bat agertu den zarautzen edo izan den Japongo lurrikararen ondorio, bai? Eta saturazio horrek eragiten diguna dela retenitzeko gaitasun hori galtzea. Kaixo lagunak, gaurkoan etapa benetan interesgarria. Beste behin ere, edozein kasutan Eurobelok izaten du bere alde teknikoa eta bizikletaz ibilbidea egiten goazen heinean zerbitzurik izango ote dugu laguntza behar izatekotan nora jo? Tira, Urrobi kanpinean geltoki interesgarria izango dugu horretarako eta horretaz gainera, aizue, memoria historikoa egiterakoan bazanekiten erromatarrek garapena eta ez edonolakoa izan zutela Pirinio inguruetan, tira, Zalduako indusketa gune horretan adibide da, eta ez pentsa Zorionekuren indusketa guneak bezalaxe nazioarteko arkeologiaren bermea ere badu lan horietan guztietan. Erromatarrak aipatu dizkizuegu, baina aizue, Horreaga eta inguruetan badira kulturako gune garrantzitsuak, hauxe esate baterako. Eta ez da ez ahaztekoa, besteak beste Irati filmean ederki asko ikusi ahal izango duzuen bezalaxe, Eneko Aritza eta bere aitak edota bere aurrekariek egindako lorpen handia. Iruña suntsituta, Frantziara bidean zen Karlomagno zenaren armadari emandako egurra. Orain inguruen hauetan, besteak beste, Antxo Azkarra zazpigarrenaren hilobia bertan baduzue eta Karlomagnoren omenezko siloa ere bai. Beste hainbat egitura erlijioso, eta horrek gauza bat agerian uzten digu izan ere, garai hartako Pirinioetan eta ondorengo mendeetan zenolako garapena izan zuen baita jendarteak ere erlijioari dagokionean. Tira, hori Irati filmean ederki asko ikusteko aukera izango duzue, bertaratuta ere bai, noski baietz, baina bideo horretan ez dugu ahaztuta utziko Gartxoten kondaira. Eta horretarako baduzue baita euskal ekoizpen interesgarri bat baita ere, izan ere inguru hauek oraindik ere asko dute berreskuratzeko eta akaso Pirinioetako baskoien edota garai hartako zein gaurko eguneko jendartearen ikuskeratik kontatzeko, guazen! Zer uste zenuten Auritz alde honetan etzenutela aurkituko aurretik ikusi gabekorik? Irulegiko aztarnategia ez da noski bakarra Nafarroan, aizue. Izugarria da, Arantzadiko bolondres gazteek eta ezain gazteek egiten duten lana. Auriztarrek parte hartze zuzena ere baduten noski. Bisitak gidatuak badituzue. Ez ezazue galdu aukerarik zatozte berreskuratzen ari direna bertatik bertara ikustera. Zeinen aberatsa den lurra eta bere baitan gordetakoa. Solekia utziri gazten nintzalarik, Parisan txartu nintzan kurazez beterik, plazerrez goxe eta burian harturik, behar nala halagera bizi bostetan geroztik, nigar egiten dit, siberrua zure. Bostetan geroztik, nigar egiten dit, siberrua zure. Agur, siberrua,
bazter gizetako sokorrik eixerena. Agur, txolekia, zuririkitenea metxiko zuenak. Biho, zen erditik, bostetan elkireita da zun asperena. Zizgeroztik, biziniz tristerik, abandonaturik, ez baita eririk, Parizez besterik, zu bezalakorik. Ez baita eririk, Parizez besterik, zu bezalakorik. Palazio ederretan gira alojatzen, eta segur gorratik haide freska hartzen. Gain berra sonkinik behitzaitu duritzen, horri gainen nizala agitzen. Benez tira heben, bazterrak berdatzen, txoria kantatzen. Benez tira heben. Oiane, zer moduz? Ondo. Landa lan, ezta? Bai, hementxe. Aizu, hemen ikusten da lan eta lan zabiltzatela kanpainain bat, hau ez da hilabete batzutako kontua, ez da? Ikusi dut atarikoan gainera, Londongo erresuma batuko zigilu bat ere baduela Arantzadik lan hauetarako, ez da? Bai, egia esateko proiektu honek ja badaramatza 10 urte baino gehiago, 2008an abiatu zelako, bai Galtzada Erromatarraren ikerketaren lantaldea, ondoren topatu ziren 2011an Auzperriko miliarioak, eta Zalduako gune honetan 2012an hasi zen proiektua martxan, pixkanaka, lehenik zundaketa batzuk egiten, ondoren miaketa geofisikoak, eta gaur egun iristen geran momentura arte, bilbide luzea izan da. Zuk esan duzun bezala, Arantzadiko kideak ez gara bakarrik egon, izan ere urte askotan zehar, Londoneko Museum Archaeological of Londoneko lankideak izan ditugu ere bide lagun, eta dozenaka voluntario baita ere, bere laguntzari gabe, ez genuela lortuko guztia azaleratzea. Auzolanak bizirik segitzen du, zalantzarik ez, eta Nafarroako gobernuak ere lagunduta noski. Esan dezakegu, Erromatar Galtzara, Eurobeloren zati batzuekin kointziditzen duena, garai hartako ibilbide edo errepide nagusia eta irteerak bazituela, ezta? Eta hemen bazuela irteera bat, hemengo herrira, herri baskoia, esan genezake? Bueno, hemen ikusten duguna da, Erromatar iturriek esate dute baskoien lurraldean egongo ginatekela, eta hori bai, hemen ikusten duguna da guztiz molde erromatarrak dituen hirigune bat kokatuta egongo zela. Izan ere, Galtzada eraikitzen denean, ez da bakarrik bidea, baizik eta bidearen ertzean eraikitzen diren azpiegitura edo geldiuneak. Orduan, geldiuneietako bat, zalantzari gabe, Zalduako hau izango zen. Ondoren, garapena izan zuena, eta ikusten den bezala, herri oso bat eraikizena bide horren itzalean edo urtzean. Zentzu horretan, azpiegitura guztiak, baita termak ere, eta hemen ditugunak termak dira zuzen ere, ezta? Oraindik ere, herri osoa berreskuratzeke, baina termak dira une honetan hemen pixka bat ikusgarri daudenak. Hori da, Zalduako zelai edo larre honetan 4,5 hektarea gutxienez izango zituen herrigune bat topatu da, baina egia da azken urteetan gehien bat termen ikerketan zentratu gerala. Beraz, eraikin bakarrean gabiltza hor lanean. Eta hor galdetu nahi nizuke beraz, errepideak zeharkatzen du hirigunea, ez? Esango dugu. Hirigunea, ze hiria azpiegitura ditu, tartean termak. Hori da. Termetan, aizu, urberoa zegoen hemen, edo nola zijoan kontua? Ez, guk ez dugu topatu urbero iturbururik, seguren